astelen eta badikutako rendimendu handiz funtzionalea, egiten du. Bai, ongi Bermerik emango, ezin gaitezkegon naturaren menpean, naturak ezin gaitu kontrolatu. Azken batean, gu gizakia gara, oiga, oso gizaki eta asko gizaki. Eta guk sortu, ez sortu ez. Guk eratu, ahaldugu, eta ahaldugu ere ez. Guk eratu dezakegu, etorkizuneko eredua, eredu nuklearra, munduaren nuklearizazioa. Ezaten ari nintzaizu bezala, urrezko kristu eta kao asko gutxak, 15.000 Zila... Bonit, piztinerako txartela, baina ez dut... Tiga. Lago mugazen. Zerrezi? Burro pedonero. Uxik, baina zer guztia! Piztinerako txartela, baina ez dut gure. Ekologista zara, gatazka natua ala peronismoa.